Kaixo ikasleok, zer modu zaudete? Bizitzan ari garen une zail hauetan, ematen ari zareten erantzun aparta eskertu nahi dizuegu Maizpideko langile guztiok. Hori dela eta egiten ari zareten ahalegina eskertzeko eta gure artean harremana izaten jarraitzeko joko bat proposatu nahi dizuegu. Eta honakoa da. 15 eguneko plangintza bat egitea. Hau da, etxean sartuta 15 egun nola antolatu. 2 taldetan banatuko zarete. Batetik A1, A2 eta B1 mailetakoak. Eta bestetik B2 eta C1 mailetakoak. Saria, Maizpiden egonaldi bat uztailean, abuztuan edo irailean. 15 eguneko egonaldi bat doan. Saria, planik originalena egiten duenak lortuko du. Eta epaimaiak gu, langileok eta zuek ikasleok izango zarete. Erantzunak idatziz, grabatuta edo egokien iruditzen zaizuen moduan bidali. Berriro ere, guregan izan duzuen konfidantzagatik eta izan duzuen pazientziagatik eskerrak eman nahi dizkizuegu. Animatu parte hartzera, ondo izan, zaindu zuek eta zuen ingurukoak. Etxean geratu eta jarraitu euskara ikasten eta euskaraz bizitzen. Eutsi goiari!